Kaixo, ni Yasmin naiz. Duela urtebete baino gehiago, bidaia bat hasi nintzen nire etxetik Marseillan eta Euskal Herrira iritsi nintzen. Bai, bat-bateko maitemindua. Bueno, historia hori ezagutzen duzuela, ezta? Hori bai, gauza berriak ari dira loratzen Nafarroan, eta ezin genuen geratu ikusi gabe. Argi geratu da, jarraituko dugu Nafarroako bide eta errepidetan. Gaurkoan, nora goaz? Kaixo Yasmin, gaurkoan Agoitz ezagutuko dugu. Agoitz, Nafarroa garaiko erdialdeko udalerri bat da. Iruñetik 28 kilometrotara dagoena. Zangozeko merindadean kokaturik dagoen udalerri honek 2800 bat biztanle ditu. Murgildu gurekin Nafarroako bigarren denboraldian. Iritsi da momentua. Bagatoz, bueltan gaude, heldu gara. Edo bueno, esan nahi duzuen moduan, baina Nafarroairen furgoneta gasolina jarri dugu eta bidean aurkituko gaituzue berriz. Venga, guartzen! Kaixo Josune? Kaixo. Zer moduz? Ongi, zazu? Ongi, hemen gaude Angilo Erreka elkartean. Bai, Angilo Erreka. Zu zaude lanean hemen? Lanean ez. Ni banaiz, Angilo Errekako kidea. Eta, hemen anitzen naiz, hori gauzak antolatzen eta gauza... Dago kokatua herriaren iaia erdian. Horrek zer esan nahi du, da? Agoitzeko bihotza edo... Bai, hori pentsatzea ere polita da, ez? Bai. Herriko elkartea da, azkenean, eta guztiak biltzen garen lekua, ez? Horrela definitzen duzuzuk ez elkarte hori? Bai, niretzat hori da, eta nik uste dut herritarrentzat hori dela, ez? Elkar puntu bat, edo. Eta izen hori nondik dator, Angilo Erreka? Angilo Erreka, bada hemengo inguruetan dagoen erreka bat, izen hori duena, hortik dator izena, bai. Ze tokiko izen bat edo denominazio bat. Eta, hasieratik hartuko dugu kontua, noiz jaio zen elkartea? Elkarte hau jaio zen 1986an. Ados. Duela, 35 urte, betetzen ditugula aurten. Eta zer asmorekin sortu zen? Ikusi zen pixka bat euskal kultura sustatzeko beharra, ez? Eta horretarako leku bat izatea. Eta horren... Eta jarraitzen du izaten, ez? Toki bat egiteko euskeraz presio hori gabe etortzeko, eta bakizu hemengo jendeak edo saretuko gutxienez euskaraz egiten, ezta? Bai, hori eta kultura, ez? Dantzariak, txistulariak, joaldunak, talde pilo bat. Ikusi dut. Ikusi dut webgunean, bai gaiteroak, bai herri aldizkari bat, denetarik dago, hori? Nolatan da hori, aber? Badaude taldeak sortu direnak hasieratik, ez? Zeudela eta hemen izan zutela bere elkar puntua. Eta beste batzuk joan dira sortzen urtetan zehar. Orduan, pixka bat hori izan da, talde guzti horiek biltzen dituen lekuan. Baina barruan nola antolatzen zarete ze jende pio bat izan bar zarete, ezta? Talde bakoitza funtzionatzen du independiente, bere gauzekin, eta Angilo Erreka bada koordinazio puntua, ez? Bai egoteko eta antolatzeko toki bat, baina baita ere jaiak. Honek badu jaien usaina, ez? Bai, pixkat, bai. Hortaz aparte, talde kulturalak, badago ere mendizale taldea, eta beste hainbat talde. Baina hortaz aparte ere, egunerokotasunean herriari bizitza ematen dion lekua da, ez? Bai. Eta ikusi dut, aurten betetzen dituzuela 35 urte, ez? Eta bereziki sortu zenituzten kamisetak, poltsak, ospatu zenuten edo
Bai, bueno, gutxi gora bera, aurten izan dugun panoramarekin ezin izan dugu gauza handirik egin. Beste urteetan, adibidez, 30. urtean, egin genuen kriston ekitaldia, jaialdi bat, musika, dantzaldiak eta holakoekin. Baina artean ezin izan dugu hori egin, orduan behintzat kamisetak eta poltsak egitea ospatzeko eta egin aldugun zeo zer gehiago aurrerago. Fijo. A ber, hautzeko jaiak noiz dira? Abuztuan dira. Abuztuan. Eta hemen da toki bat egoteko, imaginatzen du montatzen dela kriston giroa hemen, ez da? Bai, antolatzen dira pila bat gauzak, kontzertuak eta bazkariak, hori giro polita egoten da. Zuk nola ikusten duzu pixkat elkartearen garapena denborarekinea, gazteek ere bai parte hartzen dute barruan edo zeren beti imaginatzen dira elkarteak helduen kontu gisa, ez? Jaio zenetik izan zuten ideia zen ez izatea bakarrik pertsona talde batentzat, ez? Baizik eta guztion elkartea izatea. Orduan, urtero, pasatzen dira urte batzuk eta batzuk eramaten dute antolakuntza, baina gero jaten da aldatzen. Orduan, adibidez ni banago hemen duela 3-4 urte, baina aurretik zeudena beste 3-4 urte edo gehiago, eta hala jaten dira generazioak aldatzen. Oso polita hori, eta oso modernoa baita ere ikusi dut elkarteak baduela Twitter kontu bat, Instagram kontu bat, eta sare sozialak baita ere erabiltzen, ez? Bai, hori azkenean egiten diren gauzak zabaltzeko eta publizitatea egiteko. Noski behar da, eta kamisetak, eta hartuko dugu baten bat. Ez dakit, emanen dugu bueltatxo bat eta ikusiko dugu elkartea? Bai, noski. Venga. Angilo Erreka elkartea zelebrea da, eta aspaldi agoiztarrek badute lekua jaiak ospatzeko. Ondare historikoa balitz bezala. Ondare ez ari garenez, Mariak aurkeztuko digu beste bat, edo hobe esana, dastatuko dugu. Kaixo, Maria. Kaixo, zer moduz? Ondo. Hemen gaude zure etxean. Bai. Zergaitik, zer prestatu diguzu? Bai, pues begira, prestatu behar dugu kostrada bat. Kostrada izena dauka, labetik ateratzen dugunean, goiko geruza kostra antzeko bat duelako. Horregatik deitzen zaio kostrada. Bai. Aspaldian sortu, egiten da goitzen, orain dela mende batzuk, ja ezaguna zen. Gero galdu zen pixka bat, jendeak denbora gutxi zuelako, eta nahiago zuelako erostea pastelak eta okindegian eginak eta, baina azkeneko urte hauetan sortu zen hemen agoitzen Kostrada kofradia eta bere helburua zen berri ikustea berriro. Berpiztea baita ere. Promozionatzea edo, bai agoitzen bai kanpoan. Aipatu duzu Kostraden kofradia. Hau zer elkarte bat da? Agoitzen iaia galduta ez, hainbat etxetan egiten zen, baina pribatu eremuan. Orduan, asuntoa zen hori, jendeak ezagutzea, ikastea egiten, eta ere bai, agoizko jatetxeetan, eta agian ere okindegian, edo saltzeko, enkarguak hartzeko, eta helburu horrekin egin zen. Eta zuk kidea zara? Ez nire naiz kidea. Ez zara? Ni kidea da nire senarra. Ados? Bai. Orain dela, ez dakit 6 urte edo, ez dakit ziur zenbat urte, eta hainbat ospakizunetan, agoitzen San Migueletan, San Isidrotan, beti kostrada hori da. Kofradiak egin duena izan da ere bai promozionatzea ere. San Migueletan, bezperan, agoizko festak dira San Miguel egunean. Bezperan ospatzen da hemen kostrada krosa edo, egiten da kros bat, eta bukaeran ematen da dastatzeko. Eta txapelketak egiten dira? Kostradaren txapelketak? Nik ezagutu nuen bat, orain dela urte asko, bai, txapelketa bat izan zen,
Nik garai hartan ere nekien egiten. Ez zenekien egiten. Nik ikasi nuen, pues orain dela 5 urte edo. Duela gutxi. Bai, tailer bat ospatu zuen hain zuzen ere Kostrada kofradiak eta nik parte hartu nuen eta hor ikasi nuen. Eta zaila da egitea? Bueno, ez da erraza, oso zaila ez, baina praktikatu behar da. Bai. Lehenengoak ez dira ondo ateratzen, baina, bueno, gauza guztietan bezala praktikak egiten du asko. Beraz, Orduan, ikasteko eta egiteko pazientzia behar da. Egitea ez da zaila, baina asuntoa da, kostrada ona ateratzeko kostra hori oso ondo egina izan behar dela. Eta labea oso importantea da. Bai, labea da funtsezkoa. Bai. Eta gertatzen dena da ere bai, batzuk agian egiten dutela gurinarekin, eta ez da ateratzen hain kostra hori, krak hori ez du egiten. Beraz, kostrada egiteko zer behar da? Osagaiak oso sinpleak dira, Bai. Nik suposatzen dut etxe guztietan izaten zutena. Pues, Arrautza. esnea, arrautzak, azukrea, irina, eta gero krema pastelera bat, eta jazta. Eta gero da montatzea. Bai. Baditu 2 geruza, eta Ados. tartean krema pastelera sartzen da. Pues nahi baduzu erakutsiko didazu egiten? Bai, nik prest daukat hemen ja moldea. Ze ongi. Moldea prestatu behar da pixka bat olioa eman eta irina ere bai, Ados. geratzeko Bai. itxasita. Nola diren 2 geruza, orain montatu behar dugu beheko geruza. Orduan, ez nahiko sinplea da, Bai. da hartzea zatika, hor moldean. Hau bai teknika da, Bai, nik... Ikasi duzu hori tailerrean edo. Bai, bueno... Eta denborarekin. Hori da. Esperientziak esaten dizu nola eta nola. Osea, nola eta... Bai. Eta nola ez baita ere. Eta trukoak ere, noiz benka, probatu behar da. Egun batean ez bazaizu oso ondo atera, hurrengoan saiatzen zara beste modu batez, eta nik horrela ikasi dut. Esan dizut, lehenengoak ez dira ondo ateratzen, baina... Bizkanak ikasten duzu. 10 edo gehiago eginta gero, bai, bakoitzak ja bere trukoa. Eta esango zenuke orain zurea onena dela? Ez, hombre, ez. Izebarena ez da? Ez, onena ez. A ber, agoitzen jende askok egiten du kostrada. Orain bai, Eta segurazki nik baino hobe. Gainera, ni hasi nintzen orain dela gutxi eta jendea batzuk egiten dute... Daramari bizitza osoa egiten. Nik batez ere ikasi dut haien gandik, Pues, entzuten ez, nik egiten dut horrela, nik egiten dut beste modu batez, eta gero nik hartu nituen, bueno, pues, aholku horiek hartu eta gero nirea moldatu dut. Bai. Bueno, orain jarri dugu krema. Importantea da ere bai, zabaltzea orea, eta hartzea pizka bat ere paretak. Bale, karo, ez ateratzeko edo. Bai, pizkat ere izteko gero, orduan, hori. Orain, krema pastelera zabaltzen da, esan behar dut ere, nire ustez, batzuk egiten dute krema pastelera hau maizenarekin, baina nik uste dut osoago ateratzen dela irinarekin. Ez da izan behar oso gogorra, zen batzuk egiten dute bloke batean krema pastelera, eta, bueno, niri gustatzen zait horrela, Bai, hemen gaude ikusteko zure bertsioa, zure errezetaren bertsioa da. Orain, goiko kapa, kontu handiz egin behar da, ez da asuntoa botatzea gainean eta jazta, zeren ez da ateratzen. Kostada egiteko modu desberdinak daude, hori egia esan behar da, zeren... Hemen kontu handi egin behar duzu, ez? Bai, nik egiten dut, zapaldu pizka bat, nik izebak irakutsi zidan. Eta aspaldian egiten dutenek ere bai, egiten zuten horrela. Beste batzuk egiten dutena da, gantza, zeren hau egiten da txerri gantzarekin, egiten dute urtu eta gero bota gainetik. Baina, bueno, nik horrela egiten dut, zabaldu behar da pizka bat gainean, goiko geruza izan daiteke pizkat lodiagoa, bestea baino. Kostrada, literalki. Hori da. Eta hori esan dudana, gurinarekin ere egin daiteke. Baina ez da betiko kostrada. Batzuk esaten dute, ikusten dutenean, hau bai, egiten da, gato bask bezala ez, baina ez da. Eskal pastela ez da, beste zerbait. Horregatik berezia da, eta lortzen den goiko geruza hori kostrada horrekin, da bereizten duena.
Labean, nola hau den koipetsua, zen badu txerri gantza, Bai. gero zabaltzen da eta geratzen da geruza pues hori, pues gozoa eta ederra. Bueno, zabaltzen da batzuk ere, nik ikusi dut ere bai, zapaldu beharrean jartzen dute olako bolatxo bat eta jartzen dute ola gainetik. Hori da pizka bat, ola zatika, pan, nola, klaro, gero labean beroarekin urtu egiten da eta zabaltzen denez, eta ere ederrak, kostrada gozoak eta oso, bai, oso gozoak. Zabaltzen da pizka bat eta gero geratzen bada Ari gara pixkat betetzen utxuneak, ez? Bai, hombre, hau egiten du ni polikiago, egia esan orain presakari naizela, baina mimatu behar da. Egia da, pues erreposterian gauzak egin behar direla poliki, mimoekin, eta batez ere labea kontrolatu behar duzu asko. Labe guztiak desberdinak dira. Ibili behar da, aldiro begiratzen nola doan. Eta nik baditu nire trukoak, klaro. Pues, ezin dira zabaldu, sakretuak? Bai, esan nahi dute, agian jartzen duzu labearen erdian, baina ikusten baduzu, beltzatzen ari dela gehiagi, jeitsi behar duzu behera, horre izan, 20 minutu, hori gero gora, hola. Oso importantea da, ze, klaro, goiko geruza berehala egiten da, ez? Beraz, orain hori labera, ez da? Orduan orain, nik egiten duena da, hemen dugu txuringoak, arrau txuringoak, honek ematen dio, bueno, pues kolorez, iztira pizka bat, eta ere bai eleganteago geratzen da. Bai. Labean, eta nik jartzen dut 170 gradotan, baina aldiro agian 15 minutuero edo, begiratzen dut nola doan, eta gora, bera, gainera estaltzen dut pizka bat eta jaisten dut behera, hain zuzen ere azpiko geruza hori kostra. Bai. Pasen jartzera? Pasen. Venga. Ja, hemen dago. Horrela geratzen da. Bai, beretako geratzen da. Ahoizko kostrada. Ahoizko, bai. Ze ongi. Probatuko duzu zetitxoa? Bai. Venga. Egalak ematen dizkion beldurrak alzateari Egalak ematen dizkion Indarrak hartu ditugu, eta orain herria hobeki ezagutuko dugu. Unailako alkate ohiaren eskutik. Kaixo, egunon nahi? Kaixo, egunon. Zer moduz? Ongi, eta zu? Ongi, gaudela zure herria, esatzakegu zure herria dela, ez? Bueno, nire herria, gure herria, ez? Bai, baina zu izan zara, alkatea, ez da? Hori da, 8 urtez izan nintzen alkate, eta, bueno, hori lan arduratsua da eta komplikatua da askotan, baina orain zorionez ez naiz alkate, utzi didate bizitzen jarraitzea herrian, behintzat ez didate aurpegi txarra jartzen, edo hori da nik pentsatzen dudana, herrian, jendearekin topatzen naizenean, orduan, pozik esan dezakegu. Alkate ohia, gisa edo, nola definituko zenukezuk zure herria? Nire herria? Bueno, nik uste dut aldaketa desente izan dituen herria dela. Azkeneko 10-15 urteetan desente hasi da populazioa, biztanleria igo da, ia 2000 biztanle ditugu. Orduan horrek ekarri du herrian aldaketa handi bat, ez? Paisaian ere gauza asko aldatu dira, etxe bizitza berri pila bat egin dira, azken aldi hontan. Orduan nik uste dut orain behar dugula egin olako adaptazio bat, ez? Orain arte izan gara agian herri oso txiki bat, denak elkarrekin ezagutzen ginela, taldiz orain ja, jende berria, heldu den jende hori ezagutu behar dugu, integratu behar dugu, eta guztiok elkarrekin bizi behar gara. Hori da nik uste dugun erronkarik handiena hurrengo urteetan. Ze herri hau nahiko manejablea izan daiteke, jendean normala edo da, gutxi gora bera, eta alde horretatik ditugun arazoak dira edo zein herri txikitan egon daitezkenak, ez? Bueno, balantze polita iruditzen zaite, politegia kaso, Ezakit hori. Dena dela, oraindik, zu politikan zabiltza eta beste kargu baduzu.
esan behar duzu egia, zein nahi duzu, oraingoa edo alkatearena? Oraingoa ez dut esango lasaiagoa denik, ez? Ardura ere bada, eta bueno, ordu asko sartzen ditugu egunean zehar, baina egia esan zure herrian alkatea izatearena, eguneko 24 orduetan ibiltzearena pendiente kaleratera eta jendearekin elkartu eta haien arazoa kontatzen dizkizutela. Orain agian nahiago oraingoa, badakit gaizki geratzen dela eta agian batek esango du, jo, baina bai, oraingoa nahiago. Alkatea izatearena komplikatu da, intensoa da. Oraindik jendeak hitz egiten dizu, zegoain pasatu gara eta gizon batek agurtu zaitu, hitz egin duzu pixka, osea, orain daukazu... Harreman ona dut jendearekin, orokorrean beti izan dut harreman nahiko ona edo saiatu naiz beti izaten, ez? Baina, bueno, nik somatzen dudana behintzat da, 8 urte eta gero behintzat ez ditugula, ez genituela liskar handirik izan, jendearekin nahiko harreman ona izan genuela, saiatu ginela gauza normalak eta arruntak egiten, lan egiten eta jendearen lan egiten, eta nik somatu dudana ondoren da hori egin batean lortu genuela, ez dakit, baina bueno, beti zaila da, inoiz mundu guztia ez dago kontent egiten duzunarekin. Ezin da, ez dago modurik. Hori da, ezinezkoa da. Bai, besteak beste, gogoratzen naiz, polemika bat piztu zela, zu alkatea izan bitartean, zela Mikel Zabalzaren, pintada egin zenean, kontatu duzu pixkat hori ez da gertatu zen? Bai, mural bat agertu zen herrian, tortura hitzarekin eta Mikel Zabaltzaren aurpegiarekin, orduan heldu zitzaigun gobernu delegaziotik idazki bat eskatuz borratzeko, bestela, isuna jarriko zigutela eta behartzen gintuztela hori borratzeari, ez? Orduan, eta familiarekin batera, atera ginen, nahiko polemika edo piztu zen edo sortu zen, oso iraingarria iruditu zitzaigun eta hori borratzea eskatzea, ez? Batez ere tortura hitza besterik agertzen etzen mural batean, ez? Norbait, nolabait esan da, se dio por aludido, ez? Esaten da, ez? Orduan gobernu delegaritzatik Guardia Zibilak egin zuen informe baten ondoren hori eskatzea guretzat izan zen oso deigarria. Muralak ez zuen esaten nork torturatu zuen, baizik eta torturatua izan zen, ez? Eta haiek sentitu ziren identifikatuta, ez? Kuriosoa izan zen, azkenean muralak jarraitzen du, egia esan agian beste pintura, ez? Esku bat eman barko zaio, baina, importanteena izan zen lortu genuela salatzea, hori oso iraingarria zela, eta jarraitzen dugula, tamalez oraindik eskatzen justizia familiarentzat, kasua ez da argitu, eta orain gutxi aurkeztu den dokumentalarekin ea pixka bazterrak berriro mugiarazten diren, baina hor importanteena da jakitea benetan zer gertatu zen, eta gero justizia egitea, hori oraindik pendiente dago, eta hori da larriena, ez hainbeste isunaren kontua, baizik eta horratzean dagoen gertatutako hori argitu behar dela eta justizia egin behar dela. Beste kontu batera, nien naiz hemengoa, naiz ez Nafarra, baina badakit deitzen zaituztela sinpleak. Bai, egia. Zeratan da hori? Bueno, sinplegia garelako, ez gara oso jende arrunta garelako agian, ez. Batez ere da, Elizako kanpaiek jotzen omen zuten musika, egiten zuen musikagatik kantatzen ziguten simple son los de hoy que comen la sopa con tenedor, horrela kantatzen zuten. Horregatik deitzen digute simple. Horregatik gure herriko aldizkariaren izena, udala aldizkariaren izena da simple. Deitzen da, gu X-ekin jarri genuen. Euskaratzeko edo gure zizena, ez? Orduan simple. Aldizkariaren izena, baina baita ere dantzarien izena, ez da? Simpleak. Eta nik badakit, ez dakit dantzaria zaren, baina gaiteroa bai. Bai, gaiteroa bai, dantzari kaskarra, ez, dantzaria ez, baina gaiteroa bai, gaiteroen taldean nabil, duela aspaldi, 95etik danborra jotzen gaiteroekin, eta ohituta dantzariekin herrietatik joaten, eta ibilaldiak egiten, eta gustora egia esan, bai. Jaiak noiz dira hemen? Jaiak, hemen
ikusten baditugu alde batetik maiatzaren 15ean San Isidro eguna ospatzen da. Ados? Gero abuztuko jai nagusiak edo abuztuaren 2. asteburuan egiten ditugunak, eta gero San Miguel, hori ere patroia da, eta irailaren 29an ospatzen dugu. Hola jairik ohitura handikoak edo dira maiatzekoak. Jai txikiak dira, baina ohituraz beteriko jaiak dira, hor egiten da maiatzaren 14an egiten da sua pizten da, gauean, eta gaiteroekin eta musikarekin, eta gero maiatzaren 15ean egiten da txokolatearen jotaren dantzatzen da, gaitero eta dantzarien arteko olako desafio bat, hori da. Ea nork aguantatzen duen denbora gehien dantzatzen edo jotzen. Nekagarria da hori, ez? Nekagarria da, bai, urte batean ordu eta erdi egon ginen jotzen eta dantzatzen, eta gelditu gabe. Seguramente aspergarria izan zen ikusleentzat, guretzat interesgarria izan zen, baina ikusleentzat seguruenik aspergarria izan zela, ez? Hori ere kontutan hartu behar dugu. Desafioa da, eta lehen oso muturrera eramaten zen desafioa zen, orain ja nik uste dut lasaitu garela, eta orain desafio lasai bat egiten dugula, eta begirada botatzen ditugu elkarren artean, eta piketxo hori mantentzen da. Osa, badago giroa. Bai, badago giroa, eta dantzariek beti pentsatzen dute irabazten dutela, beti pentsatzen dute gehiago aguantatzen dutela, baina nik uste dut ez dela egia. Gaiteroek hartzen dutela noiz bukatzen denaren erabakia, eta dantzariak besoak gaizki dituztela, orduan gaiteroek erabakitzen dute desafio hori bukatzea. Itzein marku dantzari batekin hori iaztatzeko? Seguramente kontrakoa kontatuko dizula, baina nik esate dizut hori egia dela. Txoritxo batek esan den baita ere, zarela oso erraldoi zalea. Bai, asko Asko gustatzen zaizkit erraldoiak. A ber. Bai, txikitatik ez dakit zergatik edo nondik datorren afizio hori, baina egia da txiki-txikitatik gurasoekin herritako festetara joaten ginela, erraldoiak ikustera. Eta orduan hor hasi nintzen, gaztetan nintzela, pilatzen aldizkarietan eta egunkarietan agertzen ziren albisteak, erraldoi buruzko albisteak, eta argazkiak horiek jasotzen, mozten eta holako, kuadernotxo bat edo album bat osatzen. Bai, nik hori, musika taldeen kuadernoak edo karpetak bete beharrean, erraldoiekin egiten nuen, ez dakit. Friki xamarre den edo, baina ordan 97tik joan naiz pilatzen urtero, eta hasi nintzen gero argazkiak ateratzen, eta orain dagoen erraldoien boom honekin, bakizu orain saltzen bituztela gomazko erraldoiak, figurazko horiek, liburuak, eta orduan dena hartzen dute, edozein gauza erosten dute, erraldoien inguruko edozer gauza. Eskatzen baldin badizu definitzeko agoitz hitz batean esango zenuke erraldoi? Bai, agoitz herri erraldoia da. Polita da, ez? Jendea jator xamarra da. Egia da. Eta nik uste dut herri polita dugula. Eta oraindik ere herri nortasun hori mantentzen duen herria dela, eta nik uste dut alde horretatik hori beti dela ona, ez? Gure ohiturak, gure tradizioak mantentzea, baina aldiz, era berean jende berria etortzen denean, jende hori integratzea, eta horiekin ere elkar bizitza egitea. Eta, ni pozik bizi naiz herri honetan, así que... Eta hemen gauden Nafarroako parkean, oso polita, dakago ondoan zubi bat, nola du izena, zubi honek? Zubia, bai, Bidelepu edo Auzola. Egin ezakiguna da, paseotxo bat eman eta Ados, bai, egun polita dugu, ezta? Horixe. Osongi. Sinpleak deitzen dituzte agoiztarrak, eta sinpletasuna zer den galde dezakegu. Baldin bada ongi pasatzea, alaitasuna partakatzea eta goxoa jatea ni honekin geratzen naiz. Biba Agoitz! Start to reconsider it all.